Kaixo eta ongi etorriak Lekun Berrira, gaur irailaren 4 dugu eta bertan nekazari eguna ospatzen ari da. Badakizue gaur ere nekazari egun honetan Burgaite Arrazako 10. lehiaketa ospatuko da. Hazin da alde batetik eta bestera garraiotzen ari dire, lehiaketa izanen da eta guk erreportai polit bat egin dugu bertan. Otioka mendia, jauzika ibilki. Eramango lezakenak, alde egin du batek, hori izaten da egunean zehar, behar bada momenturik izkera bizkutsuko izan lehikenak, gehienak domatu egotia, nahiko ondo goitu etxean erabilita oten dira, baina hemen arroza ikentzaile lekua, jendea ikusten dute, soinu pizkadera nagoziak, posible duen hartze animalia eta hortze begiratu bizka bat ernego. Beno, saiatzen ez ba... Andoa, beroka errubia bat, mantxo, haze desberdintasuna, batetik bestera. Hau izaten dela ba, arriskua, olako lekuetan egoten dana, zagarraitu duzala berean, baina, aber sartzen dan animali hori. Badirudi badat horrela, isiltxamarri gongo gara pixka da. Beno, bien bitartean epailea beraien lanean dabil, animaliak ongi begiratuz eta rekaratuz. Hala ba, ja bada zute bizka batekin, eta igun gertatzen olakorik, gehiago, eta bueno, esaligo izan du, ezer espasatzearekin, hau danak anedotan gelditzen dira, olako goiz batean. Hontan, presio hontan, gogoratu, 2014an jaiota. Pentsa 2014an jaioak izanik eta hortze bat. Laizter epaileak beste 4-5 aterako ditula. Ikusten denez, txapelketa gazteenetik zaharrenera egingo da, Martin. Aurrekoak ziren 2015koak, orain 2014koak. Oraindik buru dixente da hemen, Martin, oraindik erabakia zaila dago. Bueno, gurekin Julio Soto bersolaria eta Julio, egun zoragarria eta zuentzako ere hazin da afizioa duzuen entzat ere pollita, ez? Zuk ere konkretuki osabekin etorri zara eta jarraitu zu, ez, behor batzuk? Bai, egi esango etxen beti izan die behor tratanteek, bai, atxuna eta belaunaldi batzuk batzea hori bai. Eta, bi osabaga die behorra dauzkienak, eta ni hor txibitzen naiz, bate hila hondu eta beste hila hondu eta holaxe, eta gaurrepik, behor batzuk ekarri ditue eta ikin etorren ez. Ez egun zoragarria ere suertatu da, eguraldi pollita, leku ere paregabea, eta gusta ematen duzu olako feriak ez, zonaldean egitea ere.
Bai, oso berezia da, oin dela 2 urte berriz ekin zitzaion, oin dela urte asko hemen Lekunberrin intzen azken ferie, eta egia esan toki ez zoragarria da. Holako ekimen bat iteko, eguraldi ere lagun da, orduan, bueno, ez dago gaitzakik. Gero ere antolatute gure atzekalde honetan plaza bat bezala ez, plaza borobil bat, eta bueno, polita da ez, hor pasitzen ari dira zein da, eta ikusteko eta ezin jo ez. Bai, oso, eskortea oso poliki izaten da, norbeak ustez behetxen dauzken behorrik gobenak ekartzen dio, eta alik eta goitxona prepatuta, eta bueno, egia esan ilusio ematen duen zehozea da. Sariren bat lortzeko espentza duzu edo? Bueno, esperantza gutxi, baina etortzen badima da etxe emango du. Etortzea bertara ez da gutxi, eta bueno, azkenean ez beste guztiok hazien da ikusteko, danak pixo ekarri ezkeo, politago izaten da, eta esan dagoa, ea sortea duzuen, da bestelare, ongi pasauna, eskerrezko. Vale, eskerrik asko. Nacidas en el 2012 y 2013, bertako partaideak Martinek aipatuko ditu, ea hurbiltzen hasten zareten. Guazen bada, eta oain montan, izena emanak, hortxe, ditugula ba, hau empresaria Martik, dia, nuna ligari goi, mari goldarazena goi kotxea, izango dula ba, kategori honetan ere, beste animalia dar bat. Amasei dira, ikusten dut, jagik handienak ikusi ditugula, ikusten aurrera guztitzeko, amasei dira, hartu beharrekoa nahi dutenean ba. Zarekin, bai, moldatzen da, denan artean ba, nola bai egun handia hemen prestatzeko. Aurreko ningua. Bartolome Etxeide Zigatarra gurekin. Bueno, Bartolome, zuk ere duzu gutxi egin, da hemen zaude zura zendarekin, ez? Bai, hemen gaude, bai. Ezin da buru asko ekarri txuzu edo? Ez 6-3 bojoko. Bai. Eta bada maila altua, ez? Bueno, bai, sartu duen eta bizikoa iruztekoa, umeik gabe, gero beste umeak inte. Ez da gitola plaza bezala itxekin, erakusketa bezala, lehiaketarako pollitagoa, ez? Plazan ateratzekin pollitagoa ikusteko, ez? Bai, pollita, bai. Zuentza lan gehiago ere, baino? Bai, lana, bai, gazteok dobatzeko adio nigen ongi eta mataute gerra bizket. Hori da, ez? Bi mutik fuerte bat azen, hile bak. Eta ez dakit, espentzi baduzue gaurko sariatatzeko do? Bai, atradu batek, beste hile beranak atraute bat eta nik ere boz esperantza bat pare bat joan zuri bai, ez dakit atrakote baino.
hacienda una hundia da, terrible hacienda, tona, Difícil da, baina, bueno, baitu, batean dienak ere. Gero, haziendere ez da jarri asko, igual ez ibiltzea hola lotua eta... Bai, jarri dire, bisket jarri behar dinu tortzeko, bertan hemen jarri gabe gaizto da, Ni bi urteko onak utzi dut, ez da urtekoak etxan. Zetako ez du garra barroi egon horiek eta oinen eso gehatzeko akito nola trabari, da inbertza orden lekuenta. Eskapatzen die eta gero, bastante hemen putakeria igual, Zetek ez bieto, Osongi Bartolome, segi hor laguntzen da eskerri asko, garte. Zuei, aio bai. Emakume bat gurekin, Katixa Goldarazena, eta bueno, Katixa, egia esan emakumeek ere baduzu afizio handia, haziendatako, eta askotan gizona da gertzen dena beti haziendateratzerakoan dola, baina emakumeak ere zuen lan egiten duzu eta baloratu behar hori, ez? Bueno, askotan eutenga eremu guzitan bezala izkutun, ez? Bino badaude emakumeek eta ikusten die, dela 2 urte atea ginen 3 emakume, eta afiziore badao, ikusten da jende, emakume asko da, así que bagaude bai. Gaur ere tokatuko zaizu lan pixu dite, ez? Azkenen haziendateri behar da eta behar da esku asko behar dira horre, ez? Bai, dena behar die, emakume gizona denak. Gero eguneroko lanetan da nola eramaten da azkenean hazienda izateak denbora behar du, dedikazioa eta etxetik kanpora igual lan egitekin, lesku bota behar, ez? Bueno, ni ikasten hau, bino, etxetik kanpoa egiten do lana, eta denboa daunen, eta dedikazioa behar da, hoi afizioa eta... Estela egun polita, ez? Zoragarria gualdi honekin da jende asko eta... Bai, un politatea da, bai. Eta jende animatu da, eta goiz hasiga, bino azaltzen da jendea, bai. Gainaz gaur pixko berotuko du, eta, goiz hasi ezkio pixko freskuran. Gehiegi, bai, eguzki jotzen da, bino ongi. Eskertzen da, olako egueldi eta... Osongi Katixa, zuek ere zortea duzuen, da ongi segi, mila esker. Zuri. Zenbaki desente eman dizkigute, kanpo batera 157 eta 301. Ea erderaz esango ditu. 147 y 68. Minera basarituetan izango zazpi. Guztira 9 lapurtu geldituko dira, orain. Eta horietako bat, Jose Txagorra zen hor daukagu, oraindik mantentzen da Baiarako ordezkari bat. Bueno. Arribekoa, Juan Antonio esan du. Nere herriko baseo esan zen bailen, bere etxea hori dut zebe, Zariak ere ematera joango behar dutenak, itxaro zein dira, esan dute deitzeko zaria ematera dizonari. Beno, horrengo kategorian zarituak nomeatu dituztenak ordenean, albitabernakoa, indabuztikoa, Mendaur pentsuetako Bizente Arauzena, Dioen artean banatuko dituzte, aldi, gozaren zarean notak garrena eta lehenengoak emagunak iruraz. Malago dintzat, igual de mala cosa, y el uso que se dedica hasta la área noche, Juan ya, venía continuidad, venía la orden política de la libertad, eta once. A ver, zero egitxula ingo gaurkoan esaten zuten, iparrako kontula, eta atzo baino zein gradu pentera gurtzia, Juan, zein betzea, iparra guzti gozten duen, zala bintzatero esageratua egin, jende guztian dana gozatzeko. Beno, berandu xamarretorri zareten hori gogoratuko dizuegu, badirela... Gurekin Gabi Errandonea beratarra, bera abeltzaina nekazaria, eta baita ere, trigo limpio enpresako bazkide bat dugu. Eta Gabi, zuk ere afizio handia duzu behorretara eta ezin utzi gehin, ez? Solako lan polita egin ondotikan, nola pate erakusi behar da jendiari, ondotikan bagarela, hau bultzatzileak garela, eta, hemen die, prueba hemen da, ez? Jendiak lan egiten duela uste osoan, eta gero hemen agertzen dire horako egunetan, bai. Zuek ere, zuk etxean aragizko behiak eta behorrak eta baituzu, baina konkretuki baita ere ekologikoan komerzializatzen duzu trigo limpiorekin, burgete arrazako aragia ere, ez? Burgete eta jakar arrazakoak, bitakoak. Egiten dugu, gizenten ditugu,
eta hilabetero, itzen dugu, bezeruak ere partitxu, eta nola erakutsi, badela, haragi mota desberdin bat, eta kalidad handikoa, eta hortan gabiltza, bai. Burgete eta jaka artean ezagik zer dut tira dago, antzeko haragia dire edo? Haragia antzak beratxukoa, bakarra da hori burgete arrazakoa handigoa, pisokoa, eta, bertze motakoa, zin da handigoa da, eta jaka da ertaina, erdikoa, zanitzake potxoka baino gehiago, baina burgeto nina txikigua, eta hortarteko bat, bai. Zuk etxean aserrean behorretan jaka duzu ere ez? Ni jaka, anguraldian eta burgeteto mendio bexegoak edo nolapatxe arratxeko manteno obia beharko azinda klasia da. Eta gure mendietako eta laguntza biskotekin jakare potxoka eta jaka ateatzen da, bai. Ze bultaxo bat eman ferian da, egunak pasatu ez? Pixko lagunak intea egon, aspaldi tartian feritan ikusten garen jendiaken ikusi eta egun bota erra bota. Bai, hori da gure helburua gaurkoa. Gaixen jenduzu. Bai, jontateko ere jende guztakoak, bai. Eskerrik asko ondo izan, garte. Bezat arte. Saganatik abeltzen badugu gurekin, Matxin Eskurdia, Arbizutik konkretuki, eta Matxin, zuek ere afizio handia duzu etxean, behorretako eta ho? Bai ez, gure aita bizi guztitik hortatik ezagutu eta guk ere pixkat badugu eta segitzen dugu. Normalean zertzu ze hazienda izaten duzu, zer duzu etxin? Dena behorrak garrik. Burgete arrazakoak edo jaka denetariko? Ez, gu bagare burgetea, seginen burgeterekin da jarraitzen dugu burgeterekin. Zer moduz bestela, zuk ere lehiaketarako atera izanen duzu ez, hazienda? Bai ez, azkenean hortarak etortzen gara pixkat lehiatzera eta jendea ikustela urte guztien egiten den lan bat eta pozik. Maila altua dago dago? Bai, maila oso altua dago ez, hazienda oso prestatu etorri dira, jendeak zaindu ditu ongi eta notatzen da. Sariren bat eramateko espentsa edo? Esperantza ez da galtzen ez, oraindik ataitugu 3 bagarrik, ez dugu lortu baina, bero bagarren bat erori zen den. Gero, behorrakin, burgete arrazako behorrakin nola egiten duzu, ze irtenbide ematen duzu gero zuek? Euneko porzentai handina saltzen da aragitera, 15 hilabetekin bizentzen dira aragiterako, eta gero beste gutxi batzu susten dira bizitarako. Aragia jateko itxura hemen behar bada ez dugu hendikan handia ez? Ez, egia da azkeneko urtu batzutan mandutela iskak kanbio eta gorak hasi dela, baina oraindik itxura falta handia dago. Zuek salmento hori aragitako saltzen duzuena, nora bidaltzen duzu? Gure saltzen dugu hemen ibiltzen da kontratista bat erosten, da gero berak uste dut Italia, Belgika, horrutza zabaltzen dula asko. Valentzia aldera ere, bada tendentzia ere edo? Bai, Valentzia ere bastante jisten dira. Matxin, eskerrik asko eta ongi joaten den goiza, mila esker. Bale, zuri. Jon Iraola gurekin, bera ezagutuko duzu arpegiz, Pireneika arrazarekin lan egiten dute bi anaiek, eta, zuek ere animatu zara Jon, zu honat etortzere. Bai, zaldiak gustuko dugu eta tortzen gora gustora ikustera. Aurki izango ere Pireneika arrazako feri lehiaketa Elizondon, eta hau ere pollita ez? Bai, dire zaldiek gustatzen zaigu eta tortzen gara gustora ikusteko, kompetentzia eta nuna dagoen, eta ikusten dugu, kalitate dagoela. Zuek ere lehen izan duzue burgete arrazako buruak izan duzue lehen, aspaldiago? Bai, bakinun kapritxoz, eta gero kendu ginen, bakinun lan hau nitz, eta erran ginen denekin ezin dugu, eta kendu ginen. Oain behar bada igual, ez dakit, animatuko zarete bururen bat erostea edo? Animatu bai, baina denbora eta dena ez da posible. Ongi pasatzuk ere goiza eta ikusiko gara Pireneika ferian, ondo izan? Bale, venga, mi eskara jo. Guztien ezaugarriak erosoa, lasaia.
bai, ez da ikusten den kontua bakarrik atzetik egin behar dituztia, beti bezala, atzean diskutuan, bada jende lan egin duena. Beti amaiera ikusten da, eta amaiera handiak eta handiagoa dela aurrekoena baino, kontutan hartu adinean ere zahartxegoetara goazela. Jesus Hostiz falta da, Sagrarioren ganadua ere bai. Batu digu Josuk, buruari, atzekaldeari. Gurekin Peio Etxeberria, pilotari eta beltzaina, zenozkoa, eta bueno, Peio, zuer hemen makillaken ikusten zaitugu, baino behorrak ekarri beharrean ekarrituzu Pireneik arrazako behi batzuk, ez? Bai, behi ekarritut esposizio moduan, eta hemen pasu behar duguna. Gainera zu gaur denbora azpixot justu xamartza biltza, gaur ere pilota partida baduzu atxaldean, osak aurkia mugitu horko zara, ez? Bai, bostetan badu partidua eta oraintxe iban bar naiz, bazkaldu lasai eta gero jolastera partidua. Feri pollita, ez? Feri importantea feria. Bai, zaldien feria importantena. Bueno, la única feria ustu dela, bai. Eta, ja, Elizondorako, Pireneika ferierako eramanen duzu ere aurten bururen bat edo? Bai, prestatu dugu ona ekartzeko eta ara ere eraman beharko dugu. Ilusioz, ez? Ilusioarekin Elizondora ere? Bai, ilusio handiaz. Jarraitu zuk zure martxa, ziendere pixo bat zaindu barra duzu, eta gero pilota partida pollitaia atatzen zaizun. Eskerrik asko, Peio. Vale, pues mila esker. Gurekin bi emakume, Maider eta Olatz, gaintza eta azkarretekoak dire bilek, eta ikusten duzuen bezala aukere afizio handia duzue, eta etorri zarete, ez dakit, lehiaketarako ere karruza ezin da, ez? Bai, ekarrik eu, oain bat atea deu, behorra egarra, eta, suerteaik badan. Zuek ere bestela ere lagunak zarete edo? Bai, kuadrilekoak. Bai, pixka kompetitzen dugu, baina lagunak alare, bai. Orduan gustora ez, olako ferietan ere bata beste apoio ere izan ezkero, gustorago, ez? Bai, beti konpainan hobe, bai, osongai. Baina lagunakin. Afizioan hundi geldu zaizu, etxein beti azende ikusi duzu edo? Baserriti beti. Txiki-txikitati hor behor tartean, holaxe. Eta behor izaten duzu etxein behorrak edo behiak ere edo? Normalean behorrak daula mendin izaten jeo, hola negun gueskan daula, baina geho ekartzik jeo etxea, da ardik daula gehien bat, bai. Eta zuen asmoa etorkizunean, jarraipen bat emateko, ez? Pixu bat gurasok eta edo aituen amonek sortu zuten horreri jarraipen eman, ez? Bai. Lan egin da gehoia hau hobi bezala, zaintzeko behorrek eta behiek eta deneti. Hementxa, gusta. Beti esaten da, jende gaztea ez dela sartzen, eta ere gutxiago emakumea, zuek zarete eredu garbia, ez? Gazteik eta emakumeek, zuek ere baduzula zer esana. Afizia mantendu behar da, bestela galdu ingoa. Zile, aurrea. Bestela feria ze pollita, ez? Bai, egun oso polite, gaina egualdie ezin hobea eta aprobetxatu, egun pasa. Olako lehiaketarako prestatu behar da, hazienda ere edo? Pixko bat mantendu, loditzeko pixko bat, bai. Baina gauza hondik ere, berezkoa izatea. Gero pasitzeko eta jarria direia edo? Bai, gaztetatik jartzen die, gaztetatik sokatiko itxu behar, bestela gaizki ibiliko ie, batzuk horra aldein data ibili eta gaztetatik. Gero etxen duzuen burgete arrazako behorrok eta gero ze irtenbide ematen diezue? Irtenbidea? Asko ez, bakarrik ofizioa. Gero asko ez dizu ematen, baina gustatu izana eta aurrea. Ara egitako tala saltzen duze, hola? Bai, albalima bizitako, baina beste zaik ez palima da, ara egitako, bai. Balore gehiago hartu gute bizitako direnak, hazien duena delako? Bai, oida, bai, oida. Ja, zuek ere instanten pasio eginen duzue, zuen haziendakin, da eskerrik asko ondo segi. Zuri, agur, aio. Vicente Arozena gurekin, bera Donestebeko abeltzaina eta gaurkoan ere, babeslea, feriari mendaurpentsuak esku bat bota baitio, esku bat baino gehiago. Eta, Vicente, ez dakit, zu ere, nola ez etorri zara esan zenun bezala, ez? Bai, hementxe etorri gara, eguldia aizuna dugu, jende pileka bada, azindare, kristo nivela da azinda, eta, ongi bauzi, premio batzuk ere manditugu, eta, Zenbatxo buru ekarri dituzu? Nek hiru ekarri ditut, bi urtekuk eta bi hor bat 5 urtekua.
Izugarrizko maila, ez? Pireneika ferian beti esaten dugu, behietan izugarrizko maila izaten dela, eta hemen Burgeteko arrazan gauza bera, ez? Oso maila altua. Maila handia da hemen, bada maila urtetik urtera jendeak gehiago prestatzen du azindak, eta bueno, maila oso handia. Eta horrela feria eta ezkero polita, gustu ematen du, ez? Beste urte batzutako ere, jende animatzeko, eta jende pilo bat etorri da ikustera ere. Hori da. Nik uste gerota partizipate gehiago apuntzen dela, nik ere aurten lehenbiziko urtio dut hori hartzen partia, eta oso gustura, bai. Merezitu, egun polita pasatu eta hola xe. Hola xe, ea zorte bauzun da, eskerrik asko beste bat arte. Bale, zueri, eguna pasatu, aio. Gurekin Josetxo Goldarazena, bera ere, ikusten duzuen bezala askanaren barruan dago, baina baitaren nola ez, gaurko egun garrantzitsua aurrera ateratzeko, buru belarri antolaketa lanean ibilia, eta Josetxo gaur nekazari eguna Lekunberrin, 10. Burgete arrazako lehiaketa, zer da bertan ikuslek topatuko dutena? Gaur egun handia bat, oso handia da, bai zonako, bai naparguzieko, azken finen arraza Burgete naparrokoa da, Naparroko patrimonioa, naiz eta guk hemen etorri bakoitze bere behorrakin, ez? Eta hemen ikusten dena da, aurten, hemen ikusten nahi garenak, zoragarri. Sekule baino azinda gehiago, nekazari de bai sekule baino gehiago, eta ikusten du, aigarela de bai, lehiaketa gero eta hobeto itxen, ez? Hobeto itxen, perfezionatzen, gauz batzuk lehen hau ez ginen egiten, guan aigara egiten, eta adibidez daude, 12 sekzioa, hasten zara behokakin, behokak aste, geho 2 urtetatik, 2 urtetatik, taula. Eta egiten dugu zirkuito bat paseatzeko, pasarela bat bezala, eta hor pailea daude, eta gaur lana oso zaile dute, oso zaile, zergatik azkenean esatea, zergatik botatzen dute behor bateri eta beste bateri ez da erresa, ez? Baina, ongi haidi egiten, eta, de momentu, jende asko, lehiaketa partetik badaukio jateko zaldikoa, parrilen prestatua, sardotekiko nausi bat prestatzen, gero arte saio postua bai badire, egun handia, kanpoko jende asko etorri da, bai Naparrotik, bai Euskal Herritik osoatik, eta gero Kantabriatik eta Kataluniatik de bai, bada Burgete arraza da, referentzi bada, peninsula osoan, ez? Ez, modu bat esateko. Segi, eta, baina gaurkoa aida izaten nivela ikaregarrikoak. Jende kapritxo handi dauke, honea ekartzeko hazin da, eta prestatzen du, eta jende pozik. Bai, bestetikan ere ikusten da, jende guztiak esaten duna da, beti ere badela maila oso altua, zuk aipatu duzuna, eta gero ere giroa ezin hobea, seguraldiak ere laguntzen du, txistulariak oraintxe heldu dire ere hazin da ferira, eta horrelako eguna pasatuta gogoa ematen du, beste urte batzuetarako ere jarraitzeko feri horrekin aurrera, ez? Bai, dudik gabe, afizioa daukuguna behorrakin, batzu gara, baino hau jende guztiak gustatzen zaio, ez? Eta da, egun handi bat, baile osaurako, Lekunberrieko eta Larrauneako, eta gero handi, txisturarekin, trikitixakin, ekarri dugu aurte mando batzuk trikitelarik mando gainen ibiltzeko, karroan, gurdin, eta oso politxe, eta baile osoa da oso sensibilitaz, egun honekin. Zueri dagokizuen bezala zoriondu ez antolatzaile egindako lanagatik, instanten berriz ere atera barko zara paseon zure Burgete arrazako haziendarekin, eta ongi disfrutatu zuek ere eguna, lan egiten duzu azkarki baina disfrutatu. Disfrutatzen nahi ga, ikuste hemen hanbuste nekazari eta hanbuste jende ikustea tortzen dela, eta olako nivela eta olako kaprixoa jende hazinda prestatzeko, posteko dek, eta egun handia eta holaxe, Eskerrak eman behar ere, azkenen aurrera ateratzeko horko feria, behar dire babesleak eta behar dire udalak implikatu behar dire eta dirua behar da, ez? Eta oikeri eskerrak eman ere, ez? Dudik gabe, jende asko implikatu da historia honetan, arraitxutak gelditu gar, ibidez urzante ez dula deus ikusteko, baina, gustatzen zaio berarina jabeari, gustatzen zaio,
historia hau, eta implikatu da, diru jarri du, eta gero badire beste batzu de bai, albaitaritza de bai jarri du, eta bueno, jende asko azien fina jartzen duna. Azkenan udaletxe de bai, eta bueno, eta aurten badirudi laguntza bat de bai jasoko dugula Nafarroko gobernutik. Zagatik gero de bai, konsejera hemen egongo da, eta bueno, a ber. Azkenean, bueno, beste hauek bultzatu behar dire, feria hauek bultzatu behar dire, eta esan dakoa, ongi segi eta ongi pasagoiza, eta ongi atera daia dana, mila esker. Venga, zuei, etortzegatik, eskarrik asko. Jose Antonio Indart gurekin, Legasarra, Indart anaien izenean ekarri dute beraiek ere hazin da, eta bueno, Jose Antonio, Burgete arrazako hazin da una, eta lehiaketan ere parte hartzera, ez? Bai, parte hartzen dugu, eta bueno, uste dugu azten dugunak, eta bueno, uste nire eskarri dugu. Maila altua da, ez? Azken buru asko dire eta maila altua. Bueno, bai, maila nire zibilio, hemendik agidienak maila hona idu eta jendik ere obeniskunak hartzen dugu, guk argatzen dut, bestik uste du bai ez, eta bai, maila hona goinda bai. Osongi, ea sortea baduzuen, de momentu oro ere izarete danak ezin da hartu ekarri nahiko lana baduzue, segi zuen martxan, mila esker. Hemengo lan arraxa da, oinatzen egitea defi, gaiztogu da, bai hemen ibiltzea bastante arraxa da, gaiztu zandre, azitzia txarregu da. Hala ere, azitzen duzue, eta gaur behintzat, jendeak ikusgai ditu hor plaza horretan, segi zuen lanarekin, da beste bat arte. Venga, ongi zueri, bai, eskerrik asko, bale. Bueno, gurekin Josu Sarobe dugu, badakizue bera albaiterua dugula, eta gaurkoan Lekunberrin epaile lanetan, ez, Josu? Bueno, ikusten dugu lan handia duzuela, ez? Bai, lan handia bada, bazien daunitzeun da 50 bat edo buru pasa badirela, zakizen bat sekzionen, baina gelditu gabe. Zenbat epaile zaudete? Lau gara, badire 3 ganadero eta nik lau. Eta normalean zer egiten duzu, pixo bat, hazin da paseatzen dute plaza improvisatu honetan, eta egiten duzu batzuk eliminatzen joan? Bai, atetzen den bezala saiatzen gara pixkoia bere izten batzu, bertzen sobera lana da gero, hainbertza hazin da tartean, hon lehenbizko golpean saiatzen zara batzu segidon bere izten, lanak entzeko tarresteko, eta gero poliki behiratuz joan, baina batzutan errexo da, bertzetan baino. Zer moduzu hau, aixa pasatzen dute hazin da, edo batzutan kostatzen da, ez? Batzuk ikusten da pasa xamarra direla. Bai, hazin da, hok ez daude domatuek, eta batzuk arrotzen dire tolgesea, eta kostatzen da, eta potruekin hasten dire gehionik. Uguna bestela ezin hobea, ez? Borobila, guraldi paregabea, jende pioa bada, beltzain jaunitz, hazin daunitz, aurrera jarraitzeko beste urte batzuetan, gogoa ematen du horrelako oferik, ez? Bai, bain dela bi urte, leku beran egin zen, leku ere elegantia da, denborak lagundu du, joan den urtean bezala, eta toki polita da, eta jende hurbiltzen nahi da, bai. Ikusten dugu berriz ere plazara hazin da sartzeari direla, pasitzen hasi dire, zu segi zure lanarekin, da eskerrik asko. Bai, gerte. Otioka mendia, jauzika ibilki, ustana airea, salbaia iduri, ezin harrapatoz, txominda erori, otioka nausida. Ikusi duzuen bezala gaurkoan Lekunberrin izan du gara, hazien da feri interesgarri eta polit honetan, espero dugu gustokoa izan duzuela erreportaia, eta beste bat arte ongi segi. Otioka nausida, gure gizonari.